Ongietorriak Nafarroko bufoietara. Eta egun bat gehiago ditugu gurekin, Xabier Artieda eta Garazi San Martín! Ole, ole, ole! Amerikarrak bezala. Amerikarrak. Tananan geratzen da pantalla, ez? Eta, bueno, Wendia joan baino lehen jarri beharko dugu, zer, denbora, ez? Bai. Bai. Orduan, Gero liada. Iroi bat. Guazen! Lio! Orduan, zer daukagu gaur? Bueno, zer modu zaudete lehenengo, ez dizuete galdetu. Ba oso ondo. Ondo? Bai. Atzo deskansatu nuen pixkat. Guai. Ongi. Deskantsatzea garrantzitsua da. Importantea. Hotza egiten du, Fresko. en plan, bapatean... Bapatean. Hogeita marra Ez naiz etxetik atera. Zenbat aldaketa egon da? Pues, duela bi aste, Bai. geunden 30 gradutan. 30. Iritsi ginen 30. Gaude, 12 gradutan, ez? Ja. Osea, Erokeriz. Hardcore! Abril aguas mil, ez? Abril aguas mil, abril surprise mil. Mañana te quitas el sayo. Junio garratea petunio. Atzo ikutu nuen kalefaktorea eta zegoen pizkat piztuta, osea... Alduzu zentrala? Ez, zentrala ez, baina... Sensoriala, begak erabakitzen du noiz piztu. Bai, hori eta termostatuak ikusi zuen... Jeitzen zela... Jeitzizela ezakitzen batean daukadan, baina bapaten esan nuen, jode. Ja, berriro piztea, apirilean. Freskoa da zure etxea, freskoa da. Da, beroa, ze... Orduan, ez dakit, oso altu daukazu. Baina, ja ez dakit, osea, da beroa, normalean, hegoaldera ematen ditu leiho guztiak, baina... Eguzkiak ematen dio. Eguzkiak ematen dio. Ke guai, hori nireari ere bai, da lo mejor. Agertzen denean eguzkia. Orduan dago cara al sol. Barakin nundiko antze hona den! Ze urkezlea! Itxaso, tio, osea... Segi hortik, segi! Segi, mesedez, eskizio. Es que, a ver, urrengo berria jarri ginen pixkat eskariatzen, eta urrengo berria da frankismoaren ingurukoa. Orduan eman didatzue hor... Mina eman didazu bihotzean. Ze ongi egin duen, Ez, baina ez da Frankoren aldekoa berria, ez da hortik. Zati hau hartu eta jarri kurrikulumean, aurkezle bezala. Ez da Frankoren aldekoa, eta Frankoren aldekoa. Eta pum! Cara al sol. Ai, amotxo betia. Ez, asuntoa da, ekartzen dizuen berria, ekartzen dizuetan berria, da Babel Garziaren ingurukoa. Ezagutzen duzue Babel Garzia? Ez. Ez aiguzu. Pues da Deportivoko Babel, bai, oso hitz polita ez, osea, Babel, como la torre de Babel. La torre, bai. Babel, edo zegoen talde bat, Jarel Babel. Jarel Babel, hombre, bai, iruñekoak, mitikoak. Edo hau Babeloa... Babeloa... Segi. Babel. Bueno, asuntoa da. Babel Garzia, orain ikusiko dugun irudi honetan, erdian dagoena, da Babel Garzia. Bai, hiru horiek ez? Bai. Eta zein zen tipoa, tipo nahiko top, Osea, erdikoa... Atletikoa? Ez da atletikekoa. Ez, bada deportibokoa. Galiziako Coruñako deportibokoa, jokalaria, futbolaria, eta 36ko kolpean, bera sozialista zen, eta orain sozialista ikurra, edo ikur bat bihurtu da horre egin zuenagatik, ez? Atxilotu zuten, eta fusilamendu momentuan, bera sartzen txoin. Eta pelotoiari, ketxe zuen hor prakak, eta intzien pixa. Baina prakak hola osorik, edo... Ez dakit, ez nengoenan. Baina egin zuen. Eskerrak. Ja. Eta, loreak baldin badia bezala, urezatu zituen. Gainera... Orain bai. Así que, a tope tipoa. Iritsiko zen pixarekin beraien gana? Ze fusilatzen, urruti daude. Baina behintzat, ez, haien dako izango litzateke, respetu falta ez, baina, karo, normalean igual atxilotutako edonor ez diote usten, ez? Itxan segundo bat, ez? Ba, ez zen, atxilotuta eta hori, hiltzeko zorian zegoen. Hiltzeko zorian, nik pentsatzen dut momentu horretan, osea, ja, zure bizitza ja, osea, bizitzari faltatzen zaizkio 2 minutu. Bai. 2 minutu, ze kendu behar dizute. Mama, te amo!
esango zenuk, edo horrelako zerbait, ez? Ez, baina hori, osea, nire ez dakit zer egingo nuke, igual urduritasunaz ezerrez, negarregin, igual blokeatuta, ez, badator. Baina, hori, uritzen zait ausarta, ez, esatea, venga, itxaron pixkat, pixa egingo dut. Bueno, pixa egitea plazer bat da, ez, igual azken... Bai, baina ni urduri jartzen naiz, pixa egiteko badaukadenean presioa, urduri jartzen naiz eta ez dut pixa egite. Orduan ni momentu horretan, naiz eta... Bai! Xabi, ez da broma, Orain bai. Movida bat da, niego naiz komunidad... Hombre, errebeldia... Claro, errebeldia moduan iruditzen zaite, osea, txapo. Bai, da, ausarta da. Jo, esatea hor momentu hortan, eman behar dizut ez dakitzen bat tiro eta bukatu da dena. Da, pum! Eta utzi zutela? Edo, ze, igual esaten diote, ez. Baina, klaro, Galiziako soldaduak ziren, orduan, klaro, segurazki futboleroak ere. Orduan, naiz eta sozialista ikurra bat izan, segurazki igual bere fanak ere ziren. Futbolean gertzen da hau, osea, adibidez, ni ikusi ditut, hintxa super rasistak, eta gero, haien futbol taldeko norbait, baldin bada latinoa edo afrikarra edo dena delakoa, orduan dira super top, ez? Baina berez dira rasista hutsak. Nire futbola ez dakit, crazy bihurtzen dira batzuei, orduan igual horregatik, naiz eta sozialista izan, beste mundu bat aparte. Pues, otziko dio, eta tipoak egin zuen. Amorro ematen dit horrek, baina, bueno, igual, orain hortik aurrera hauek ez dira lasai biziko. Bai. Bere futbolareriko gokoena hil dutelako. Ja. Claro. Imaginatu ez, hor, estadioan eta horrengo gunean, bai, eman behar diozue fusionamendua. Zure idoloari. Edo listan, ez? Listan, nola ditzen zen, Babel García. Ja. Eta... Bai, ez dakit nola zen fusionamenduena. Eman tiro honi, igual ez da bisatu, ez? Zato zona eman tiro honi. Agian ez zen, osea... Pero epaitzen zen, epaiketa egiten zen ere bai. Condenado a ser fusilado, ez dakit zer. Bai. Orduan igual. Bai. Baina tipoa, ostra, izan bat dituzu hor potroak egiteko horrelako... Zuek zer egingo zenuten? Ni? Idoiarik ez, segurazki negarregin izan, mesedez, segurazki. Itxaro momentu bat. Ni saiatuko nintzen, ni ez egiten. Jeitsi. Itxaro No. Aizu! Hola, super spoiler, ba. Ai, amatxo baitia. Ni saiatuko nintzen, ni ez egiten, baina zaude lotuta, ez? Edo ez, lotzen dizute. Ni egiten bali mozu. Baina ja pixe egiteko, laskatuko dizute. Agian, eutxi mesedez. Orduan, utzi eskin horretan pixe egiten. Zabaldu atari hori, ze... Molestatzen dit. Korriente dago. Aldut hemen, ze lotxa ematen dit, bale. Eta soldaduak itxoiten, ez? Ai, autobus horretan egin nahi dut pixa. Zabaldu, eta autobusan igo eta... Ez ditzatik posiblea izango nire koina. Hombre, ja. Ez, haze garaiak, Batzutan, ez? Ja, baldin badakizu egingo dutela, azkar egin, ez? Ze denbora hori itxoitea da. Bai. Gainera badaukazu denbora, ez? Zaude, epaituta zaudenan, egoten ziren hor bazekiten eta itxaroten. Oseak ez dakit kasu hau izango zen. Igual berak pentsatzen zer egin dezaket, Ez dakit. Baina bai. Bueno, orain inguruan badakit zu zerbait ekarri duzula, ez? Bai, dago orain, movida hundia, zera, Konde Rodeznoko edo Euskatasuna plazako eraikin hori diburuz, ez? Hori dela eraikin frankista bat, ez? Bai. Eta orain daude zalantzetan zer egin, edo remodelatu, edo bota. Egin zuten ekitaldi bat orain dela gutxi... Bai, ez remodelatzeko, ez? Eta zuek ze uste duzu egin marko genukeela? Jo, nik pentsatzen dut askotan. Ja, eske oso da, hau. Ni iristen naiz. Ez dakit oso plano hona ematen dugun, baina... Gustora nagoelako egiten dut hau. Perikito batzuk bezala, hola. Ui, barkatu horrealizazioa. Dosaurion postura. Agudoa. Osea, bota, ez, eta beste gauza bat eraikitzea, da, ongi baina dirua kostatzen du, ez? Eta, ez dakit, ni ez dago hain super,
egin behar dute, bota da egin behar dutena, ze ikurra hauek, klaro... Ja, ikurra izaten jarraitzen du, eta hori dena, ez, hortik da. Baina Aunque aldatu... Imaginatu ze interesgarri izan batetea, Edimburgon elizetan, elizak eraikina aprobetxatuz, orain, erlijioa, higienez pilo bat, ez da jendea ez da hainbeste joaten elizara eta bat, hartut, eta orain dira pafak, dira antzerkiak, dira bat, ze interesgarria legoke, ez como ze ironiko ez, horrelako eraikin batean, egitea, como justo kontrakoa. Eta margotzen badute, kolorez, eta tximeletekin, eta bai. Da desafio bat bezala, ez da transformazioa. Hori da, dela iraingarriagoa, horrelako zerbait egitea ez, haien ikur batekin jolastea, unikornio batzuk pintatzea. Hori da. Ez, kentzea baino, porque kentzea nizu, zerbait jartzen dut dizu, ez dute... Gelditzen da ere, marka bat, hor zegoenaren... Komun batzu jartzea, ez? Eta jartzea... Taraki! Babel Garziaren omenez. Bai. Hainbeste gauza egin daitezke toki haietan gainera, ez? Kristonak, superhondiak... Bai. Antzokiak edo... Akustika izango da, toki sozialak, jendeak ere hor parte hartzeko plazaran bezala, ez? Horrelako, ez dakit, gauzak. Bai. Ongi legoke. Esposaketak... Hori izan zen esposizio bat, Abel Azkonarena. Abel Azkonarena, bai. Hori izan zen tremendi. Segin zuen. Tipo ezagutzen duzu, ez? Bai. Vale. Osa, bakin orden eta baina hola ezagun pertsonelki ez. Hombre, bai. Joan zena arrastraka, ez? Iruñan zehar, eta egiten du performance gauzak, ez? Eta badauka horra... Itxizela... Joan zen, aldapan bera horrela bueltaka edo horrelako zerbait? Hori izan zen Iruñan zehar egin zuen bat, biluzik, Iruñan zehar arrastaka... Eta esplote ditu gauza ezberdinak pertsonatik abiatuta. Baina badauka bat dela pederastiaren ingurukoa. Bai. Ez? Eta orduan, egin zuen ekintza bat, non Iruña eta Madrilgo eliza ezberdinetan bera joaten zen komulgatzera, baina ez zuen ostia jaten, gordetzen zituen, eta joan zen ostiak eta ostiak gordetzen. Eta gero, bai. Eta gero, ostiekin idazten zuen pederastia, eta hori zen gauza bat, baina zeren ikerketak, esplikazioak eta bat. Eta horietako batean egin zuen han, Konde Rodeznoko zen horretan, eta klaro, egin zuen hori, ja, dela supersimbolikoa leku hori. Zenbat aldiz komulgatu zuen? Joan zen asko, denbora aldiz, bai. Eta, klaro, ni joan nintzen ikusten, ez, nahiko fan tipo honenan, nengoen itxaroten esposizioa sartzeko. Porque, klaro, berak tipok esaten zuen, eske performanza zen jendeak egiten zuena gero. Porque, klaro, Iruñeko alderdi bat eta nahiko tradizionala zegoen hor kanpoan itxaroten, klaro, ni joan nintzen eta ni, eta zer izareten, iregitzen dute esposak eta hauek, ez dakite, izut iregitzen dutela seietan. De repente sartzen naiz, eta ni nintzen esposizioa fan moduan edo ikustera zijoan bakarra. Nintzen guztiak, errezatzera, hor bertan, ikutu gabe hori. Errezatzera. Ez zuten ikutu. Eta pintadak bere gauzen gainean, Dios te quieres, agizer, eta hori baizela performantza. Ja, esan zidaten zerbait. Ze movida zu, bai. Arena ez gauza bat bilatzen, ze Konde Rodezno aipatzen ari gara, eta hori frankista bat izan zen, gauza pilo bat egin zituena, euskararen kontra, izen euskaldunak debekatu zituena izan zen, aurrekoan Sergio kontatu zidan, etorri zen, ezakit, izango zen hemengo gertukoa, ez? Porque imaginatzen dut, Iruñan izan batea batik. Baina frankismoan igual zua zautza, zerra behar dugu mano dura, zua zautza, ez? Bai, ez zen Iruñakoa. Vale. Iruñakoa zen Mola. Mola? Mola zen Iruñakoa. Ez? Nafarra, ez? Mola? Bueno, Molak egin zuen hemen... Milia. Vale. Mola ikuste ez dela Iruñakoa. Hemen egin zuen kolpea. Sanjurjo ez dakit nun, eta hori, eta kasualitatez, ez, Mola eta Sanjurjo hil ziren hegazkin istripu batean. Eta izan behar ziren Franco baino lehenago diktatzaileak edo. Mola, ¿de dónde es? La mola es una forma de arte textil tradicional. ¡Más bonita! Muy tradicional y muy... Jarriko general mola, nongoa da, general.
Con piel de ez jarri dinosaurio. ser General Mola. Jarri General Mola, por si acaso. Ai, mi madre! Zer? Kubatarra? Ez da. Bai. Kubakoa? Kuban jaio zen. Kurioso. Ze bere aita, Kurioso. zen guardia zibila, eta han zegoen lanean. Ai, mi Guardia madre! zibil bat Kuban? Bai, bueno, ezakit igual. Kuban jaio zen agian zegoen destinatuta. Destinatuta. Kuba zen Kolonia noiz espainola. independizatu zen Espainiatik Kuba. Ezakit, bueno, baina, claro, bai. Claro. Igual oraindik ezen Kuban irautza egon. Bai. Aizu. Bai, antzegoen. Ba, begira. Baina Ze Kuban ere liberazio bat egon da. Bai, baina ez zen Iruñekoan, ikuste bera bizi zela Ceutan edo Melillan edo Mola. Ez, hori Franco. Ez, garazi. Ni hemen? Bai, Franco Ceutan Melillan, Mola Nafarroan, baina ja... Nintzen oso ikasle ona Eta ni... historian. 8,... Lehiaketa! Nor da? 8,45 bat atera nuen selektibitatean. Placetas, bueno, Kuban, claro, eta gero... Bueno, Kuban jaio zen, oza, Bueno, Iruñakoa hori, ez da. tipoangoa. Baina segurazki igual, Iruñan egin zuela igual milia. Ez dakit Iruñan, Nafarroan egin zuen hori kolpe de estado hori. Eta Sanjurjo ez dakit. Que sí, en el Regimiento de Infantería de Melilla, donde Largu recibió la aditu medalla bat. ¿ves? Fue tipo destinado bat. eta joan zen Melillako gerrara, eta han, pues hori, joan zen Melillako gerrara, pues igual es el Melillakoa, baina joan zen Melillako gerra. Bueno, equipo, Begiratu dena ¡Qué interesgarria! Konkestakeko, bale? Hau gertatzen da, dago publiko nola como... historiarekin, nola azkenean ez garen gogoratzen. Gainera Ja, dekola. Ba, gogoratu behar ditugu gauza horiek ez errepikatzeko. Bueno, behintzat, Belen Garziaren historiai azaldu dugu ongi, ez? Bai, Claro, behintzat hori biro gogoratu dugu. bai. Eta bai, geratzen da, ez azkenan, historiarekin geratzen da, esaten duzuna, ahazten dugu eta gero errepikatzen dugu historia. Jo, Ez ginen memoria, gogoratzen, Osea, nik- aurreko programan esan genuena. Esandakoa, egia da. Ez ginen gogoratzen. Nik entzun nuen ahaztea beharrezkoa dela Ui, bizitzeko. bai. Ze batzutan oroitzen zara denataz, ez da. Burua ingo luke. Bueno, bai, edo badaude gauza batzuk hobeto direla Hastea. Sustoak. Baina ez dugu aukeratzen bai batzutan. Sustoak edo traumak. Bai. Traumak hasten ditugu batzutan. Hori da, Eta handiak baldin badira, esaten bai. dute, markatu. Ez, jazta. Handiak baldin dira, bai. Eta esaten dute, ez dagoenean estimulo, bueno, ez dakit, emoziorik, hori. Bai. Ez dagoenean emoziorik, ez dugula gogoratzen nahi. Bai. Emozioekin lotuta dagoen guztia, gogoratzen dugu asko hobeto. Horregatik irakasle bezala, emozioekin lotzen baduzu movida, eta emozionalki konektatzen baldin baduzu aurrekin. Astelenean ez ginen emozionatu. Bai! Hemen! Ja! Ez dugunez gogoratzen, ni emozionatu nintzen zu ikusten. Izan zen superguai, ja. Ez que aspaldi zinela ikusten. Ze polita, bueno, da historia klasea. Itxaso. Zegua pasau Oso. Bueno, equipo. Guazen urrengora. Bai. Jarri batzalete gorri biak. Jarriko gara gorri eta zengara. Pixka gorri jartzen ez dakit zer. Eta gainera, berri hau, eskera la leche. Oso Eta berria. nire berririk gustokona gaurko, Bai. da, apaiz bat, Badajozen, eskera oso ona, apaiz bat, Badajozen, hartu dutela, egin dute Botafumeiro, no es Botafumeiro misioa. Misioa, Botafumeiro misioa. Deitzen da horrela, misioa. Bai. Poliziarena. Poliziaren misioa, apaiza zegoen. Misión Botafumeiro, procedemos. Bai. Botafumeiro horrela. Ez que da oso ona zu. Ez que, Guardia Zibila, apaiza, zegoen trafikatzen, hemen dugu irudia, Guardia Zibilaren zera, kamioia zen bako, Bai, furgona edo kotxea. Furgona edo bere Zelai batean. zelai batean, Bai, hor dago. beratzean. Ze tipoa egiten zuen, zen narko bat, trafikatzen zuen estupefazientekin. Breaking Bad. Breaking Bad. Breaking Ostras. Bad. Baina entzun,
eske besteak beste Viagrarekin ere trafikatzen zuen tipoa. Baina berak ez zuen hartzen, ez? Zebera zeukan sotana. Bueno. Ez zitzaion balio zestaren diruarekin, nahi zuen gehiago. Izan ziteken. Eta gainera, Viagrarena agian bere kontsumerako ere bazen. Ze? Bandeja edo zesta edo. Bai. Horren izako zesta, bai. Ze, aurkitu dute, bazeukala ere, bikotekidea laguntzen ziola narkotrafiko operazio honetan. Eta beste bat, ez, bizitzen etxean. Sakrilegioa. Eta beste bat ere bizitzen etxean? Ez dakit, edo bikotekidea zen, ez dakit. Bikotekidea. Bikotekidea, bai. Bai, bueno, ez zeukaten ziur, harreman sentimentala edo, porque, jo que se, imaginatzen dut, oean etxeudela haiekin, baina bai, ikusten zen, nolabaiteko harreman nahiko estua. Marihuana pila, bota fumeroan eta venga! Marihuana eta Viagra. Eta marihuana ez dana. Eta neska, eskapatu egin zen piso franko batera. Gitzu zein zen, piso frankoa. Berriro franko. Badizu zein zen bere piso frankoa? Konde... Imaginatu, konde Rodezonko, Espainiantzeko, Donostiako Eliza. Donostiako Elizako eraikin bat. Eraikin bat, ez Eliza. Bai, osea... Agian Eliza guztia dago implikatuta, ez? Imaginatu. Osea, apaizangoa da, Gipuzkoarra. Ez, apaizana badagotzekoa. Nire tipa eskapatu egin zen, eta... Ba, igual sare bat daukate hor. Imaginatu. Derecho, no les esaten da, derecho a... Nola da hori? Derecho a comisiones. Derecho a admisión, derecho a protección. Apaizena? Bai, en plan, denaiz eta... Elizan sartu eta ala. Bai, pues... Ostiak ematen, ostia, Gabito blanco. eta 100 gramoa. Ostia eta gramoa. Ez que, claro, nola pasatzen duzu, ez que, apaiza izaten... Edo jatxisa bi hostien barruan sartuta horrela. Bai. Eta horrela, etxean hartu ireki. Ze fuerte zu. Txina hor. Pues anfetaren antzeko zerbait ere saltzen zuen tipoa. Bai, irakurri duten duen droga hori ezagutzen. Pues, imaginatzen dut, mugimendu susmagarriak ikusten zituztela. Tera zen, bueno, hermanos y hermanas. Diskoteketetan. Apaiza sotan egin. Arai, que gaur... Pues bai, eta 2 kilo anfetaren antzeko sustantzia horren 2 kilo, 3.300 euro, eta telefono mugikorrak, ordenagailuak, bueno. Zeukan dena oso ondo montatuta. Oso ondo montatu da tipoa. Claro, eske... Zeuzkan monagilloak banatzen. Imaginatu. Dena banatzen. Eske oso nada, pentsatzek, gara horrelako pertsona bat, igual ez duzu pentsatzen ez izango dela. Ze da, como, caballito blanco, hori, ikusten dugu sozialki, como, ez? Bueno, a ver, gero kriston usaia, ez? Ostras, ze usaia dauka. Ez da, ematen dut krema bat, marihuanarena, zeukan lesio bat. Oso onak direla, por cierto. Eta baina konfesionarioan ikusi dizute kea irteten zela, zer zen hori? Ez, Errezait mugikorra. Bai, nengoen horta, pum, lertu da, dena eskusakola, ez? Aiene, oso ona. Zer da komunean dagoen hauts txuri hori, matarrataz? Matarrataz, polbostalko, batzutan polbostalko, bai, polbostalko. Pikorra ematen ditola pixkateta. Aiene, ba horrela dago mundua. A tope, apaizekin. A tope, apaizekin, pues bai, bueno. Martxa pixkatez behar zuen tipoak eta esan zuen. Bai. Tope! Bai, edo zeukan martxa eta esan zuen, bueno, konpentsatzeko pixka bat, ez, edo... Ekstra batzuk atera nahi ditut. Ekstasi batzuk. Behar dut emozioa. Behar dut emozioa, adrenalina. Eta zer harritu dizue gehiago, anfekta pasatzearena edo bikotekide izatearena? Ba, bikotearena galditu da pixkator sekundario, baina... Bai, baina baita ere da, niretzako izan da, harrigarria, baina benetan da baita ere pentsatzen duzu, zazten duzu. Ostra, noiz arteko gara, ez? Adiz, protestantismoan ja... Zera, ez dira, paisak, no? Ditzen dira. Ez que ze restrikzio aina hundia, ez? Bai, ez izatea ezin maitatu, eta gero bihotzen dira... Bueno, maitatu igual bai, baina ezin... Ukitu. Bai, intimitatea euki. Begiratu, ez? Pentsamenduak euki... Zerbait zentutan, ez? Pentsamendu gaiztoa. Bai, pentsamendu gaiztoak eta hori dena, ezin dituzu... Pederastak direla. Burutik jota. Eta burutik... Azkenean, karo, azkenean egiten duzu... Oia presión. Ba, droga, osea... Ja, pixkat berdin zait.
Ja. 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 Ez dakit. Bai. Bikotekidea, pues bueno, pozik bado eta maite badira. Hombre, ari dira bizitzen Griseldaden historia, lo menos. Gero ezin duzu bizi normal, ez? Baina da dena, ez? Estaltzen zuen dena, ez? Bai, bueno, sekretismoa igual bazeuden hori gabe baita ere. Baina bai. Bai, ari zara narkoaren bizitzen, baina sotana batekin. Eta igande guerdietan, hor, mezanan... Resakarekin. Resakarekin, Bueno, depende. Baina igual ez da drogatzen, ez? Claro, igual ez da drogatzen, ez dute narko berenak ez dira drogatzen, ez? Bai, bestela gastatzen duzu... Scarface bai, baina drogatzen da pila tipo hori, ez? Horrelako sortzen du pegia... Claro, baina Scarface-eri esaten diote moraleja moduan, en plan de... Drogatzen baldin bazara gaizkaterako da. Ez, bestela dena ongi, baina ez drogatu. Drogatzen bazara... Ez bazara drogatzen... Negoziazo. Pelikula. Scarface. Pensatzen zenuen droga bat zela, eta garazi, droga hori ez! Ez, tipo bat, baina... Bai, pelikula bat da. Al Pacinoren... Da nahiko ona. Bai. Dauka bukaera bat dela una fantasmada, baina elegante. Bai. Pues horrela, bueno, pues te da gure Scarface, tipoa. Pues a tope. Eskarpapa. Eskarpapa, bai. Casi se escapa. Casi se escapa. Badakizu nori ere eskapatu zaion pixka bat mingaina? Nori? Bueno, badakizue Paje, PSOEko, Galizeko PSOEko tipoa. Paje. Dago dena relazionatuta. Pajea. Pajea regemagoa. Ego ikusi dugu hori txisa egitea, ez? Bueno, ez da paja bat, baina, bueno... Utsi zuen, ez, aki. Bai. Eta... Gero botafumeiroa. Bueno, apaiza. Gero dena hor dago, bai. Ez, paje. Ajeak. Paje honi, kondeak. Honen bideoa daukagu, eta it's worth watching, osea, ikusi beharra dago, ze tipoak ez ditu, mingaina pixka bat joaten zaio ere. Ez da bide hartu dugu zera, baina... Bueno, es que solemos hacer balances en función de los resultados. Lo que tengo muy claro es que si el PP hubiera perdido la mayoría absoluta en Galicia, hoy se estaba hablando de las consecuencias nacionales y de la caída del Partido Popular a nivel nacional, ¿no? Y una especie de que seguramente se estaba planteando que era una legitimación de la amnistía y de Puigdemont, ¿no? Si el PP hubiera perdido la mayoría, seguramente el ganador era Puigdemont. Luego, me alegro que no haya ganado. ¿Ikusi duzue bideoa? Buah! Noski, Buah! Ikusi dut. Tipoa, osea, pozik dago, ez? Pozik. Pozik dago, baina izan kontuan PSOEko, osea... Egin du pixkatola. Puigdemont da, como orain... Deabrua, eh? Bai, da, Harry Potterren dementorekoak. Baina bideo hori noizkoa da? Bueno, duela gutxi, relativamente, izan ziren Galiziako hauteskundea. Bai, hori da. Bueno, eta gainera izan zen Galizian ikusi zenituen erresidentzietan eta atxoak, monjak eramaten zituztela. Bozkatzera. Banderitarekin. Bai, baina hori pepek asko egin izan. Bai. Izan da denetarik, baina ja, honen deklarazio da hori, PSOEko baroi hauetakoak. Osa, tipo hau da PSOEkoa, ez? Eta dago pozik PP irabazi duela, bestela amnistia eta bestela... Bai. Bueno. Ez ki PSOEn daukate baita ere, gerra zibil bat eginda, ez? Bai. Baina, bai, hori ez dakigu ez, zehazki... Dinosaurioak daude hor, eta PSOE igual hasiera batean izan zen sozialista eta langilearen, baina bueno, gero bere evoluzioan denetarik egon da, ez? Bai, ez dakit hasieran izango zen edo ez, izango zen? Hombre, hasieran nahiko txarto zeuden, ez? Edozen gauza zen lagungarria, ez? Baina, bai, imaginatzen dut, bai. Hasieran, ez? Originalki, bai. Nik uste... Partido Socialista Obrero Español, ez? Baina gero ja... Hori Felipe Gonzálezen, Gal, korrupzioak, eta gero boterea. Egia da ez ginela gara hortan biz, eta igual, hor zegoen baita ere, seguraski erradikalagoak PSOE baino. Eta gero...
Partido Komunista eta, bueno. Galizian ere independentismoa dago, ez? Bai, benega, eta benega ere, ze bueno, nahiko ongi posizionatu da hauteskunde hauetan. Ze bueno, bai, a tope. Bai. Eta ze esan du jendeak hori ikustean, bideo hori ikustean? Badaude reakzioak edo? Mira, esaten dute, PSOEren presidente autonomikoa izateak eta PPren gehiengo absolutuan lortzeak FAESen ohorezko presidentzia, Guadalmina Arretegian betiko barra libre izatea eta El Hormigueroko txartel platino izatea merezi du. Osea, que badago dipoa a tope. Bai, ez? Bai. Hau da bere pentsamoldea. Osea, bai, berak hori uste du. Eta jendean reakzioak, PP aterako ez balitz, izango zela, ekatombe, kristo bat, Puigdemont, botafumeiro batekin egakan, jendea, fins de ma, bihar arte. Bihar arte. Etorrizte gara lehenitzak. Fins de ma. Pues bai, eta jendean ikustea dagoela ohituta, ez? Porque tipo hau esaten ditu nahiko aztakeri garantak. Bai, eta gainera, bideoan ikusten zaio, bai. Berdin zaio, bai. Osea, politikan gero eta sensazionalistoagoak dira, ez? Orain dagoen publizitatea edo propaganda, ez? Gero eta edozer gauza esan daiteke, ez? Adibidez, Trumpekin eta bueno... Dago, bai, gainera nik ikusten dagoela enfrentamendu asko, ez? Orain dago, bat abestearen kontra tal, oso... Bai, bueno, beti izan da, ez? Eta baina igual agian gehiago orain izateko. Utxoiek, ez? Hanka sartze horiek, bueno, ez dakit bere partidurako hanka sartzea izango den. Hombre, partiduaren sekzio baterako fijo. Baina dauden esan hau izango da dinosaurio bat, eta esango dute, bueno, egon dadila hor, Galizian, eta izta. Fragarekin. A tope. Fraga. Pepekoa da, bueno. Bizirik dago oraindik, ez? Ez dakit. Fraga, bizirik dago? Bai, hiltzen. Hiltzen? Bai, hiltzen, Fraga hiltzen. Baina ez da hil. Benetan ez da hil. Bere oinordeak jarraitzen dute. Ja dauka pendulo, oraindikan pendulo askoz gehiago dauka. Ja, dauka horrelako botafumeiro antzeko mugimendu bat, alde batetik bestera. Nor da, Fraga. Gainera ibiltzen den Bueno, equipo! Guazen zure sekzioarekin, Xabi. Zer neukan? Nola lotuko duzu? Nola lotuko dut, eskizten zarutzen izazetzen egiten dut. Bai! Hombre! Flat! Pues flat, eta gainera, orain ginen Botafumeiroko horren, igual, eta Pepeko gabiotarekin, igual, egaldi hartze horrekin, ez? Nora doaz. Guazen? Bueno, bani ikusi nuen beste egunean dokumental bat, terraplanismoari buruz. Bai. Zen naiz? Ez naiz. Baina kuriositate asko ematen dit, ezagutzen dut gertuko norbait dena. Ez dut bere izen esan behar, ze pertsona hauek, karo. Gertuko norbait? Bai. Baina ez dut esan behar, ze iruditen zei, pertsona hauek jasotzen dutela gorroto asko. Ni ez, eta aurpegi planoa hola. Terraplanista aurpegi. Hori jasotzen dutela gorroto asko, ez, jendea, ostras. Gainera pertsona hauek sinisten dute, baina, osea daude, zientziaren kontra daude, argumentu guztien kontra, eta esaten dute, baietz, terra. Aterra jura! Aterra esbla. Lurra, hori, laua dela. Orduan, karo, bere argumentuak dira, bai, nola eroriko zena horrela. Borobila balitz egingo luke, eta horrelako gauzak, Bai, nik ikusi ditut bideoak en plan justifikatzen, ez? Claro, begira, eta ateratzen dute pilota bat. Eta lurrera bota. Eta botatzen dute ura. Ikusten duz, eta ura erortzen da. Bai. Ikusten, orduan horregatik guk ditugu itsasoak mantentzen dira. Bai. Eta esaten diete, baina hori gravitatearen zerbait da, ez? Gravitatearen teoria.
bai, hori zuri sinestarazi nahi dizuten zerbait da, ez dakit zer. Eta orduan, egon dira pertsonak, non hainbeste sinisten dute honetan, esan dutela, nik erakutsi behar dut, gastatu behar ditut 20.000 euro, eta itsasoaren mailan jarri behar ditut, ez dakit zenbat tabla, zulo batekin, ez? Orduan, lurra planoa balin bada, nik kamera hemen jartzen badut, zulotik begiratu eta hemen ikusten dena ikusiko dut. Karo, borobila balin bada, anguloa aldatuko da. Da pixkat horrela, ez, teoria. Baina tipoak kamera jartzen du, hasten da hortik begira, eta bestea dago bukaeran zera batekin, su batekin ola makil batean, ez? Orduan, ez dute zer ikusten kameran. Probatu sua gora igotzen. Igotzen du, eta agertzen da. Pum! Orduan ja, proba horretan 20.000 euro edo dolar gastatu ditu, bere argumentu guztiak pikutara botatzeko. Baina hori ez da dena, egon zen tipo bat, koete bat sortu zuena, gainera dokumentalean agertzen da, hori niri iruditu zait pixkat, eman dit, pena eta dena. Ze dokumentalean ikusi dudana, agertzen da, nik egin nahi dut koete bat, eta joan nahi dut espazioa, eta zergatik nahi duzu, ze entrevistatzailea pixkat, ziria sartzen di, ez? Baina ze da, lurra planoa dela erakusteko, zerura joteko, otakitzer, ez da. Baina gero, argumentutan hori agertzen da, ez? Berak nahi zuela goitik ikusi nola lurra planoa zen. Baina nik uste dut berak benetan nahi zuena zela, hori esaten du, ez, bideoan. Bueno, total, koetea egin zuen, atera zen, disparatuta, eta... Eta planoa bada, eta hile egin zen, tipoa, ez? Hil zen. Ai, ene de montre. Bueno, bakoitza izan da nahi joan bezala. Baina nik uste nahi zuela hil. Nola hiltzarazu, propulsatuta. Igual pentsatu, arrisku hori zegoela pentsatuko zuen. Zer dago azpian? Osa, planoa bada, zer egongo zen azpian? Badaukate teoriak, hor azpian zerbait dagoela. Eta ez dela gure mundua adibidez. Hau da, hemen dago Polo Norte, nola esaten da euskaraz Polo Norte, Iparpolo. Iparpoloa, eta beste dena inguruan, ez? Bai. Omen daude gero, hemen, beste extensio bat, beste eraztun bat bezala, eta beste eraztun bat... Katana bezala. Katana? Katan, jolasa. Katan, bai. Extensio bat, bueno, bai, ez. Bai, ez dakit nola den katan dira piezak, ez, gehiago. Horrela, klak. Hau da, izango balitz bezala horrela, eraztun bat, beste bat. Eta pertsona hauek sinisten dute horretan, baina a full. Ostras. Da oso interesgarria dokumentala, ze gero, ikusten zaie, pasatu izan dutela gauzak, ez, bere bizitzan, ez dutela zentzua aurkitzen eta tal bat, ez, horrekin, edo beste bat daukala, ez, ojala erakutsiko gezurra izango balitzau, ze horrela bukatuko genuke honekin. Nik sentitzen dute responsabilitate hau daukadala, probatzeko jendeari gezurtuta daudela, baina ojala gezurra izango balitz, jende guztiak gorrotu digu, botatzen digute lanetatik, osorako situazio bat. Eta jende hori baita ere da sinisten duena zera, nozten da? Bakizu? Bai, operazio estetiko. Ez. Reptilianoak. Reptilianoetan. Egon daiteke lotuta. Egon daiteke lotuta, ez? Eta hori COVID-a zela osea, bueno... Bai, guztia dago lotuta. Ez que, guau. Zuek zarete reptilianos? Konspiradoia eta... Bai. Nik... A ver, reptiliana. Osea, librea da sinestea, ez? Baina jasotzen duten gorrotoa oso handia da, Eta, badaude pertsonak, pentsatzen dituztenak gauzak okerragoak. Adibidez? Tipo, hau... Erlijioa? Fascistak. Bai, fascistak. Edo, ez? Bai, egia da. Norbait hil behar dela bere marikoia delako, edo, jo que se. Bai. Eta hauei tratatzen zaie, baina nola pentsatzen duzu, ez? Dago gorroto bat beraien kontra. Ja, da, como, bai. Eta beraiek sufritzen dute hori, ez? Sufritzen dute. Karo, esaten dute, baina nola pentsatu dezakezu hori, nola... Eta gero daude, bai, liskarrak horrekin. Ze beraiek,
karo, azkenean hainbeste argumentu beraiek jartzen dira la defensiba. Ja. Daukate argumentuak defensiban. Eta zuek pentsatzen duzue bizitza dagoela beste planetetan? Hombre, badago. Ziur dagoela. Marten badago bizitza. Probatuta dago. Berrezu, hau dago probatuta, zientzia, Iker Jimenez. Bai, dago ura eta daude zelulak. Ez da gure gu bezalako bizitza, baina bizitza badago. Zelulak. Bai, eta bizitza, bai, kondizioak badago. Eta gu gaude planeta batean, baina nork esaten dizu bezalako humanoako ez dela beste zerbaiten barruan eta... Bai, izan daiteke. Izan daiteke. Osea, sinistu genuen joan zirenean ilargira, ez? Eta zegoen bandera hori, ez? Bai, a ber, teorian... Osea, ja joan dira, hori esaten dute konspirazioa, baina, a ber, bandera dauka burni bat hemen eta tela dago zintzilik. Esaten dute, grabatu zutela estudio batean hori, zegoen la carrera espazial, zegoen Rusen kontra. Bai, baina, bueno, berez, nik uste ilargira ailegatu direla. Ailegatu direla, baina hori sinestu genuen, ez? Saltito bat eman dute, ez? Egongo dira gezurra hundiak hor, ez? Bai. Sinestu ditugunak. Bueno, hor daude teoriak eta teoriak, ez? Hainbat eta hainbat teoria. Ekipo oso filosofoak jartzen ari gara. Gaur, sesio hau izan da, buah! Ni oan eukan beste berri, baina nik uste utziko dugula. Barkatu. Ze zoriontsuak inen olentzero existitzen zenean, eh? Adibidez, edo jendea ez izen du... Aurrak ikuste dute programa? Ba, izan daiteke. Ostra, izan daiteke. Osea, Bueno! Bai? Olentzero, lasai, ez du benetan esan, Claro. A ver, mesedez, hitz egin dut berarekin, jazta. Ni esan diate ja programa bukatzeko. Bueno, kanporatuta gaude, finikitoa itxitzaigu. Ikusteko Maitea, Eguberrioa, Olentzero, zuretako musu bat. Mari Domingi! Mari Domingi, karo! Ez que zu bakarri sinisten duzu Mari Domingiren gan. Karo, hori da razoa. Hori da razoa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.